Kaixo, nire izena Edurne Ugarte da eta lehen arretako mediku nabil Uribe Kostako osasun zentro batean. Eta hemendik salatu nahi dut zein olako egoera pairatzen ari garen familiako medikuok, eta osasun zentroetako gainerako langileek ere. Batez ere pandemia honetan oso jende gutxi gaudelako lanean, oporretan ez dugu bat ere ordezkapenik izan, orduan askotan 8 mediku egon behar ginen adibidez goizez eta 3 baino ez geunden guztion lana egiteko. Baina azpimarratu nahi nuke hau ez dela orain pandemia sortutako egoera bat. Hau dela Osakidetzak azken 10 urteotan egindako murrizketen ondorioa. Ze aurreko urteetan ere ordezkapenak oso urriak izan dira, uda guztietan eta ez bakarrik udan, urtean zehar ere pertsona bat bajan zegoenean gehienetan ez ziguten ordezkorik bidaltzen. Eta hasiera batean euren argudioa esan etzegoela dirurik, jente guztia ordezkatzeko, eta orain egia da esaten debela ez dagoela jenterik. Zoritzarrez hori egia da, Osakidetzako kontratazio zerrendetan gaur egun ez dago familiako medikurik. Eta ez kalean familiako medikurik ez dagolako, gero posaketetara aurkeztu egiten dira. Familiako mediku horiek lan baldintza eskasen ondorioz beste leku batzuetara jundiralako, edo mutuetara, edo pribatuetara, edo Euskal Herritik kanpo asko. Ordezko bezala lan egitea Osakidetzan oso gogorra izan dalako. Udan kontratatzen zituzten agian 2 edo 3 konsulta batera pasatzeko. Eta orain ez dakago familiako medikurik, hori egia da. Gure egoera orain oso zaila da, zaildu egin da ere gehiago pandemiarekin, jakina, lehengo lanari gehitu behar zaio, orain egin behar ditugun kontrolak, kontaktuen jarraipena, ze kontaktuen jarraipena ikusi eginda kontaktu bilatzaileak ez direla ailegatzen, eta azkenean guri deitzen digute, eta erizainen kasuan, adibidez, orain kendu dizkigute erizain asko jarri dituztelako rastreadoren lana egiten, horrek esan nahi dau, guk erizain gutxiagorekin lan egin behar dugula. Orain, udaren ostean egoera apur bat hobetu da, baina apur bat hobetzea esaten dodanean, esan nahi dut, ez gaudela lehertzeko modua, baina hala ere egunero 40 konsulta baino gehiago egiten ditugu. Telefonikoak eta presentzialak ere, guk pazienteak beharrezkoa danean ikusi egiten ditugu konsultan. Eta egoera hau guretzat jasanezina da, ez dakit noraino aguantatuko dugun honela benetan.